Donostiako katedralera sartzen bazirezte, ezoiko esperientzia bizitzen alko duzue. Arratsetan gaua heltzen delarik, eraikinaren barnea argiz estaltzen da. Musika eta kantuekin, luminizanz ikusgarriak, bidaia harrigarri batera eramaiten ditu bisitariak. Gauza oso polita izan da egia esan, ez genuen espero hain polita izatea. Gozada bat, errekomendatzea, bai. Es lo mejor que he visto desde que he nacido. Benetan zirrara sortzeko moduko ikuskizuna izan da. Abeslariak zoragarri, baina gero izan dugun ikuskizuna orokorrean ikuste dut benetan bikaina izan dela. Ikusgarri hau Pariseko enpresa batek du sortu. Bordale, Reims, Nice, hainbat katedraletan ibili ondoren lehen aldikotz frantziatik kanpo aurkezten du. Donostian, 6 hilabeteko lana izan da, 30 bat artista eta teknikarirentzat. Il y a 6 mois, on est venu scanner l'intérieur de la cathédrale pour pouvoir tout redessiner, chaque contour, chaque détail architectural. C'est ce qu'on appelle le vidéo mapping, c'est des vidéoprojections au centimètre près, vraiment sur tous ces détails. La musique est spatialisée, donc on a des enceintes tout autour du public. Donostiako apezpikuari ere gustatu zaion ikusgarria. Aukera eduki nuen, pasaden urtean, ikusteaz Pariseko San Eustak elizan. Eta pentsatu nuen hori nahi dut nik nire katedralerako. Oso aukera handia izango da, jendea hurbiltzeko katedralera. Luminizanz, 4 hilabetez programatua izanen da Donostiako katedralean arratsetan, txartelak 15 eta 23 eurotan salgai, Gipuzkoako 19. mendeko altxor hau beste manera batez ezagutzeko.